Exodo liburutik. Egun haietan, jaunak honela esan zion Moisesi eta Aaroni, Egipto aldean. Hil hau izango duzue hilik handiena, urtearen lehenengo hilia izango duzue. Esaiozue Israel herri osoari, hil honen hamarren guztio, bildoz bana hartuko duzue. Familia bakoitzak eta etxe bakoitzak bere. Eta bildotxa bateko familikoak aski ez badira, deitu osokoari eta bildu behar gainean lagun. Bakoitzak bere zatia hango du, guztia bukatzeraino. Bildotxa akatsik gabea izango da, aharikoa, urtekoa, naiz hartune, naiz entzune. Bizirik eukiko duzue hilaren 14 arte, eta Israelda guztiek iluna barrean iko dute. Odola hartu eta ikutziko duzue, jan duzuen etxeko ateetan, bi zutoietan eta berburuan. Gau hartan, sutan errea jako duzue trakia, eta hori negambi gabea eta barazki dakartza. Eta era hontan jango duzue, gerria lotuta, oinekoak jantzita, makila eskuetan, alduzuen laizternik jango duzue, Paskoa baita, hau da, jaunaren igarotzea. Gaur hartan, ni Egiptoko lurraldetik igaroko naiz, eta Egipto lurraldeko lehen ume guztiak hiko ditut, bai gizonetan, bai aberetan, eta Egiptoko jainkoei bereran emango die. Hala ni jauna, zauden etxeetan odol
zuk behi horiak garbitu, eta Jesusek, zuk ez dakizu orain, ni egiten ari naizena, geroago ulertuko duzu. Pedro, zuk ezin dazu, niri behi ere hori garbituko. Eta Jesusek garbitzen ez bazitu, ez duzu zer ikusirik nirekin. Simon Pedro orduan, jauna, ez oinak bakarrik, baita eskuak eta burua ere. Jesusek erantzun zion, garbitu
Egokia bai eta zuzen horrei eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoikoan guztidu betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berau dugu egiazko eta betiko apaiz. Behin betiko eskaintza berriak jarri bidez, bere burua eskaini zuzun opari salbagarri, eta guri aietu zikun opari hau bere goigarri eskaintzeko. Horrela guretzat, eskainitako gorputzak jatean indarrez betetzen gara, eta guretzat isuritako
ere odolaren karizma bat itun berri eta betiko garen odola, zuen zaten askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori. Hau da sinismenaren misterioa. Ospeta haintza guztia, gizan